Gabon jaun andreok, Euskal Herria Bilduk 100.000 kafe partekatu nahi ditu herritarrekin. Joan den asteburuan Euskal Herria Bairekin batera aurkeztu duen Euskal Bideaz eztabaidatzeko. Azpimarran kaferik ez dugu, baina elkarrizketarako eta eztabaidarako gunea bai, eta horregatik Euskal Herria Bilduko Hasiera Arraiz dago gaur gauean gurekin, eta berari galdetuko diogu, hain zuzen ere dokumentu horretan bildu nahi izan dutena, dagoeneko sortu dituen nolabaiteko erreakzioak ere bai, eta hitz egingo dugu berarekin, ba, egunotan aktualitate diren beste hainbat kontuez. Azpimarra egiteko gurekin dira, Eider Alkorta, Amagoia Iban eta Zigor Urkiaga, eta beraiekin hitz egingo dugu, ba, Hasier Arraizek esaten duen honetaz guztiaz, hitz egingo dugu Greziaz, hitz egingo dugu Espainiako estatuaz, Frantziakoaz, aste artea da, Azpimarra gehiago. Hasier Arraiz, Gabon. Gabon, Maialen. Eta mila esker berriz Azpimarrara etortzeagatik, eh? Zuei. Euskal Estatua du helburu. Erabakitzeko eskubidea da tresna eta prozesu mailakatu bat bihurtu da. Legealdi honen hasieran Laura Mintegik izena jarri eta orain izana ere baduen Euskal Bide hau. Bai, bai, bai. Planteatzen duguna da bide bat, gure bide propioa egiten hastea. Eta planteatzen dugu Euskal Herritarren erabakiekin urratxez urratx bide hori egitea. Eta bai, egia da, erabakitzeko eskubidea momentu batean akaso helmuga gisa ulertu genuen, eta orain bide bezala planteatzen dugu. Izan ere, Euskal Estatua du helburu, zergatik estatua helburu? Gure ustez, Euskal Herriak estatua behar du. Egia da Euskal Herria nazioa dela. Badauka bere hizkuntza, badauka bere kultura, bere lurraldea, baina nazioa errealitate ukaezina izan da, ez da berez eta estatu bilakatu behar. Guk uste dugu beste Euskal Herri bat eraiki alizateko, Euskal Herri justuago bat, eraiki alizateko estatu bat behar dugula. Eta hori da hain zuzen ere proposatzen duguna. Justizia soziala, eta buru jabetza osoa bilduko dituen Euskal Estatua eraikitzea. Edo zein kasutan, 21. mendearen hasiera honetan, behin eta berriz entzuten da, estatuak ulertzeko era berriak daudela, beste era batera ulertu daitezkeela, 19. mendeko nolabaiteko definizio bat dela, hori nolabait salto bat eman behar dela, horren aurrean zer esaten duzu zuek. Argi eta garbi dago, estatua berez tresna bat dela. Eta tresna hori, hobeto, okerrago erabil daitekela. Egia da, neoliberalismoaren garai honetan, estatuek burujabetza handia galdu dutela. Zergatik, erabakiguneak beste toki batzuetan daudelako. Baina, orain adibidez, Grezian ikusten ari garen bezala, nazio burujabetza oso importantea da. Eta are garrantzitsuagoa izan daiteke. Eta hortarako, estatua tresna gisa behar da, nazio burujabetza hori defendatzeko eta nazio burujabetza horren bitartez hain zuzen ere planteatzen duguna herritarren borondatea defendatu behar dela. Eta hori guztia guk planteatzen dugu justizia sozialaren mesedetan. Erabakitzeko eskubidea lehentxago esan didazu, tresna da, ez da helburua, uste dut komeni dela hori ere garbi ustea eta azpimarratzea? Bai, gure abia puntua oso zehatza da. Guk uste dugu Espainiar estatuak eta Frantziar estatuek ez gaituztela inoiz nazio giza aitortuko. Ez dute inoiz egin eta ez dugu uste egingo dutenik. Ez epe laburren, ez epe ertainan, eta ez dut uste inoiz gertatuko denik. Hori kontuan hartuta. Beraz, zuk ez dezu beste batzuk bezala pentsatzen agian orain gobernuan dagoen Partido Popularra ez baldin badago urrongo hauteskundetan eta beste realitate politiko bat baldin badago Espainian, ezagutza hori izango denik? Oker egon nahiko nuke, baina uste dut ez dela gertatuko. Nire ustez ez delako gobernuaren araberako kontu bat, baizik eta estatu jarrera bat. Eta nik uste dut Espainiar estatuak ez duela inoiz onartuko Euskal Herria edo Katalunia nazioak direnik edo erabakitzeko eskubidea dagokienik. Hori kontuan hartuta, planteatzen dugu Euskal Herriak erabakitzeko eskubidea eskuratu beharko duela bere kabuz. Nola? Erabakiak hartuz.
hori da planteatzen dugun euskal bidea. Erabakiak hartuz, erabakitzeko eskubidea eskuratuz. Erabakiak hartuz, orain hitz egingo dugu erabakiak nola hartu. Edozein kasutan, prozesu mailakatu bat aipatzen duzue, eta onartzen duzue, eta ez dakit hau autokritika dan, edo berrirakurketa bat dan, orain arte izan duzuen ustea, hau da, lurraldetasunaren korapiloa askatzeko eta subjektu politikoaren inguruan eztabaidatzeko hortarako behartzela erabakitzeko eskubidea, ez bidean erabakiaz lortuko dela horiek askatzea. Bai, nik uste dut irakurketa bertzale klasiko badela, pentsatzea autodeterminazio eskubideari ekin alizateko, aldez aurretik lurraldetasunaren afera konpondu behar genuela. Orain proposamen honetan planteatzen duguna da, hain zuzen lurraldetasunaren afera konpondu alizateko ere, erabakitzeko eskubidea baliatu behar dugula. Zer da hori? Ba, pentsatzen dugu Euskal Herria banatuta edo zatituta dagoen zati horietako jendarteari erabakitzeko ahalmena eman behar zaiola. Zertarako? Herritarren borondatearen arabera, Euskal Herria, batzeko Euskal Herria, nolabait Euskal Subjetua, osatzeko. Esan duzu, irakorketa abertzale klasikoa zela, pentsatzea lurraldetasunaren korapilua eta subjetu politikoaren askatu behartzela lehenago, Euskal Herria Jeltzaleak esaten dizue, bereiek sensibilidade zatik eta ezberdinak kontuan hartzearen aspaldi esan zutela. Bai, ez dakite hori horrela den edo nik batzutan eta sentsazio izan dut Eusko Alderdi Jeltzaleak, Nafarroa Garaia eta Ipar Euskal Herriak erabate ahaztuta izan dituela eta oso preste egondela bere proiektu politikoa lau lurralde horiek kontuan hartu gabe aurrera eramateko. Hori ere pentsatu dut askotan, baina edozein kasutan beraiek horrela baldin badiote, ba primeran guztiok ados. Erabakiak hartuz egin nahi duzue bide hau eta errealitate ezberdinak kontuan izan da. Oraintxe sakonduko dugu errealitate horietan, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere, baina fase eratzaile bat ere aurre ikusten duzute, autoafirmazioan, autoeraketan eta autodeterminazioan edo nolabait esan da banatuta edo. Bai, nolabait egia da hitz jokoaren itxura duela, ez, hainbeste auto, nolabait indartzen dutenak gu gure buruari bakarrik emango diogula gaitasuna bide hori egiteko. Planteatzen duguna da, autoafirmazioa da lehenengo fasea, horretan Euskal Herria banatuta dagoen zati bakoitzeko jendarteak bere buruari gaitasuna ematen dio erabakitzeko, eta hori da autoafirmazioa, Ipar Euskal Herrian, Nafarroa Garaian eta Araba Bizkaia eta Gipuzkoan. Gero bestalde batetik autoeraketa dago, autoeraketa nolabait asko laburtzearen esango nuke gure buruari gehiengo sozial berriak sortuz eta akordio politiko berriak eginez, gure buruari realitatea eraldatzeko ematen diogun gaitasuna dela. Eta beste modu batez esan da, igual sinpleagoa... Bai, zertan gauzatzen da gaitasun hori. Gaur egun dauzkagun erakundeak, inoiz menpekotasunerako diseinatu ziren erakundeak, insubordinazio demokratikoaren mesedetan jartzea. Hau da, erakunde horiek balio dezakete menpekotasuna indartzeko edo kontrakoa buru jabetza metatzeko eta horren bitartez gure herria askatzeko. Orduan hor, aipatzen dezuen konfrontazio demokratiko bat ere aurre ikusten dezue prozesu honetan. Bilatzen dugu, bilatzen dugu. Kontuan hartuta, Espainiar eta Frantziar estatuek ez gaituztela inoiz aitortuko eta ondorioz ez dituztela gure eskubideak errespetatuko, argi eta garbi ikusten dugu, beraien legearen imperioaren aurrean, lehenago edo beranduago, guk jarri behar dugula herritarren borondateak ematen duen zilegitasun demokratikoa. Eta gu horretarako prest gaude, horretarako gehiengo sozial berriak eraikin ditugu, eta horretarako akordio politiko berriak egin ditugu. Ikus dezagun epe motzean burutu daitezken hainbat kontu, eta ikusi dezagun lurralde zatiketa bakoitzean gauzak nola dauden. Epe motzeko pausuak aztertzerakoan diozue, Nafarroan aldaketa politikoa. Eta galdetuko dizut, ea uste duzun epe motzean gauzatuko dela Nafarroan aldaketa politikoa, eta zer dan zuretzat epe motza? Ni ziur nago eta horri jartzen diot data bat, eta hori da maiatzaren 25ekoa. Ni gustu dut Nafarroan eta aldaketa politikorako aukera
paregabea dago. Hamarkadetan ezagutu ez duguna. Ez dakit gauzatzeko kapazak izango garen, asko jende asko eta herritar asko eta indarrak bildu beharko ditugulako horretan, baina nik uste dut erregimena, Nafarron eta ezarritako erregimena guztien askatasuna mugatzen eta gutxi batzuen privilegioak albidetzen zituen erregimen horren ortuak amaitzen ari direla. Eta horren aurrean egon daiteke alternatiba bat. Eta ikusiko da ea kapazak garen alternatiba hori eraikitzeko. Nolabait ea fronte demokratiko berri bat eraikitzeko kapazak ote garen. Alternatiba edo aldaketa hori nahi dugun guztion artean. Zalantzan jartzen duzu, hiru aldiz esan didazu kapazak izango ote zareten alternatiba hori gauzatzeko. Esango dut zergatik, ez dut momentu batez ere ahazten Nafarroa beti izan dela estatu auzia. Eta pentsatzen duzu jarraituko duela izaten. Eta sinetxita nago estatu auzia izaten jarraituko duela. Uste duzu Partidu Sozialista Nafarrak aldatuko duela orain arte izan duen bere jarrera, gauza batzutan pentsaliteke malguago azaldu dela, esan dezagun adibidez, de ereduaren inguruko euskararen legea aldatzean. Uste duzu aurrerantzean eta estatu arazo izan daiteken heinean Nafarroako Partidu Sozialistak bere jarrera aldatuko duela? Argi eta garbi izango dizut, ez dute ezer espero, ezein alderdi sozialistatik. Ez Nafarroko alderdi sozialistatik, ez Euskadiko alderdi sozialistatik. Ez dute ezer espero alderdi sozialista horietatik. Ez dute ezer espero PSOEtik. Bestalde batetik ikusi ditugu Barcina eta Espainiako Ogasun Ministroa Montoro jauna, esanaz, Volkswagenaren bezaren kudeaketaren ondorioz Espainiako gobernuak Nafarroari eskatutako 1.500 milioiak, kitatuta edo geratu direla, ogasunari kalterik egin gabe esan zuen Barcina andereak, eta aipatu zuen Nafarroaren gobernagarritasunerako. Honek atzean badauka prozesu luzeago bat, gauzatu ez dana, eta agian erabilitekeena erraminta politiko bezala hauteskunde emaitzen ostean edo. Nire ustez argazki horrek eta argazki horren atzean dagoen guztiak oso ondo islatzen du nola funtzionatu duen Nafarroak azken hamarkadetan edo batzuk nola funtzionarazi duten beraien onerako Nafarroak azken hamarkadetan. Eta egia da, aipatzen duzun guztia, egia da, seguranez hor dagoela milioi batzuk edo Espainiako gobernuak barkatu, kakotzen artean barkatu dizkio Nafarrokoari buru jabetza zati baten truke. Egia da, opari horretan badagoela ere mehatxu edo txantaje bat gauzak nola ulertu behar diren etorkizunean ere. Hau da, gobernuan non egongo, nor egongo denaren arabera, igual modu batez edo beste batez funtzionatuko dutela gauzek. Gauza hori guztiak egia da hor daudela, baina guk lehenengo zeta behin ukatzen dugu nagusia eta hori da ez dagoela barkatzekorik. Ez dagoela barkatzekorik. Morrontza bat egon zen, baina Nafarroari ez zaio ezer barkatu behar zorro hori ez delako berea. Edo zen kasutan Arraiz jauna, hartu den erabaki hori Nafarroako itun ekonomikoak bere gain hartu behar du, eta horretarako Nafarroako parlamentuak berretxe. Kontu eintzagun hori gertatzen dela, baina gero Espainiako gortek ere berretxe egin behar dute. Espainian esaten balen badute, bueno, ez dela berretxe edo ez dakiz nungo kajoietan geratu dela 1.500 milioiko zorra, 3.500 edo 3.000-tik gorako presupuesto daukan erkidego batean etorkizuna oso kolokan jartzen du honek. Bai, ala eta guztiz, Nafarroko parlamentuan zenatoki hori binda berriz errepikatzen ari da azken hilabetetan. Bertan, Nafarroko parlamentuan gauza bat erabaki, gauza hori badoa Madrilera, eta Madrilen ateisten diote Nafarroko parlamentuak esan dakoari. Lehen aipatu ditut konfrontazio demokratikorako zenatokiak. Nik uste dut Nafarroan eta momentu horien atarian gaudela. Eta seguronez gehiago ikusiko ditugula aurrean zean. Benetan Nafarroa izan dadin Nafarrek eta bakarren Nafarrek erabakiko dutena beharrezko izango da. Ipar Euskal Herrira begiratuko dugu, lurralde elkargoaren bidean hiri elkargoaren alde egingo duzue, hauxe izan da bertan jasotako azkeneko proposamena, eta nola baita esateko hiru lurraldeak instituzio edo erakunde batean elkarrekin azaltzeko edo egoteko momentuz dagoen bide bakarra. Edozein kasutan,
Lurralde elkargoaren inguruan izan da, adostasuna kontuan izan da, eta azkenean, Frantziako gobernuak nola erantzun duen ikusita, badaukazu esperantzarik hiri elkargo horretatik lortuko dela hiru lurralde horiek baturik mantentzea? Ez duela Frantziak beste nola baiteko biderik hautatuko? Lehenengoz eta behin azpimarratu nahi dut EH Bairen ekarpena dela, EH Bairen proposamena dela. Gu oso pozik gaude kapazak izan garelako gure lehenengo ekimen bateratuan halako, gure ustez halako mamia duen ekarpen bat egitea EH Bai eta EH Bilduren artean. Oso pozik gaude alde horretatik eta gero beste alde batetik, iparraldeko egoerari dagokionez, EH Bildutik egia da bat egiten dugula beraien planteamenduarekin. Gure ustez, gauza bada planteatzen dutena, EH Bai planteatzen duena, beraiek nahi dute autonomia. Autonomiaren bide horretan lurralde elkargoa da nolabait tarteko helmuga, baina egia da tartean sartu dela prefeta eskaintza batekin, estatuak egin du eskaintza bat. Seguruenez, pentsatuz, Ipar Euskal Herrian ez ginatekela kapazak izango guztion artean, alderdi politiko guztien artean, zer adosteko. Baina horra hor sorpresa, kapazak izan garela hori egiteko. Eta nire ustez abertzaleok jarri dugun edo horretan egin dugun ekarpenik handiena da, hori baloratu dugula batez ere virtualidade handia duelako guretzako. Eta da, lehenengo aldiz, Frantziar estatuaren mapan Euskal Herria marraztuta geldituko dela instituzio baten bitartez. Bakigu, instituzio txikia izango dela, bakigu, bere eskumenak, hemengo mankomunitate batenak bezalakoak direla. Baina Ipar Euskal Herrian sekulako garrantzia du lehenengo aldiz eta historian Frantziar estatuak onartzea Euskal Herria existitzen dela, hiru lurralde horiek direla, eta mapa horretatik autoeraketa faseari ekiten hastea. Hori da gure asmo. Eta gatozen Euskal Autonomia Erkidegora, besteak beste Legebiltzarreko lantaldeari ere begiratu diozue. Zeharka, baina hori jartzen du paperean, ez naiz nahastu, hori jartzen du paperean. Eta ez dakit hor adostasun zabalagoa, adostasunen bat lortu liteken, adostasun zabalagoa lortu liteken, gaur adibidez Josu Erkorekak esan du, iruditzen zaiola, zuen Euskal Bidea ikusita eta atzo Euskal Alderdi Jeltzaleak kaleratutakoa ikusita, izan daitekela momentua. Momentua izan daiteke, hortan agian ados egon zindezkete, ez dakit bat zaudeten edo ez Euskal Herria. Bai, gu oso ados gaude, arazoa da momentuz ez zindela ez tabaidatu ponentzia horretan, autogobernu ponentzia horretan, PNU eta PSR-en artean adostu zutelako eta erabaki zutelako momentuz bakarrik adituen hitzaldiak entzungo dituztela. Baina bukatuko dira alako batean, ezta? Inoz, espero dut amaitzea, bai. Espero dut fase hori ikstea behingoz eta ea gure artean eta kapazagaren eztabaidatzeko azkenean guri iruditzen zaigulako eztabaida ere ez dela hain konplejoa. Azkenean da, ea erabakitzeko eskubidea gure ordenamendu propioan txertatzeko prez gauden ala ez eta nola egin dezakegun hori guztia. Gaur, Idoia Mendiak esan du berakaletan ibiltzen dela, jendeari itzaiola inporta ez erabakitzeko eskubidea ez independentzia, jendeari enplegua inporta zaiola eta autogobernuan sakontzeko bai, baina beste ezer ez duela bultzatuko alderdi sozialistak. Idoia Mendiari hainbeste gauza entzun dizkiote azken bolan, parlamentoan bertan esan zuen, erabakitze eskubidearen alde gaudenok ez garela demokratak, esan ditu alakoak, eta nik bintzat ikusten duena da, beraien inguruan gero eta jende gutxiago dagoela. Eta igual horregatik ere berak alako gazak entzuten ditu, gero eta jende gutxiago horrekin egoten delako, posible da ez dakit. Partido Popularrarekin zailagoa izango da? Nik uste dut alderdi popularrak sekulako arazoa duela hemen Euskal Herrian. Nik uste dut alderdi marginal bilakatzen ari dela eta gainera zailtasunak dituztela hemen diskurso eta mezu propio bat egiteko eta nik uste dut beraieko estienteak direla eta ala eta guztiz ere Madrildik eta zea erakartzen dizkieten inertziak eta indarrak handiegiak direla beraientzako. Gaur egun sukursala da, baina gainean sukursal txikia. Esan dizut lehen Josu Erkorekak esan duela izan daitekeela hau momentua. Hau da momentua, Hasier Arraiz? Hau martxan jartzeko momentua hau da? Bai, noski. Etzan orain dela legealdia hasi zenean?
Guk nahiago genuen eta duela bi urte, baina orain baldin bada, orain. Esaten dizut, hauteskunde batzuen atari-atarian gaudelako, eta orduan batzuk esan hori ere egia, bai, baina batzuk esan dezaketea, bueno, hauteskundeak datozelako egin dezue. Zuek diozu ez etzau, bueno, bide luze bat jorratzeko egin duzuen proposamena dela, eta bar, baina ulertzen dezu ere, ba, batzuk bizkarreratzea hauteskunde akordau delako egin duzuen zerbait izatea. Proposamena irakurriko duena konturatuko da gauza ezberdinetaz. Bata da, mamitsua dela, mamia baduela, horre badago aragirik, eta gero estatu batetik ere arnaz luzeko proposamena dela. Oso arnaz luzekoa da, eta guk planteatu dugu nolabait eta arteko helmugak ere jartzea. Iruditzen zaigu hor aukera batzuk daudela, egia da, udal eta foro hauteskunde batzuk egongo direla, aurki. Baina gure ustez guk ez dugu hau planteatzen udal eta foro hauteskunde horietan emaitza honak ateratzeko. Guk nahiko genituzke udal eta foro hauteskundetan emaitza honak proposamen hau baldintza hobeagotan garatu alizateko. Baina foru eta udal eta foro hauteskundetan emaitza oso honak izango bazen ituzkete, martxan jarriko zenukete, indarrean jarriko zenukete proposamen hau? Guk nahiko genuke eta bertan esaten dugu, erabakitzeko eskubidearen aldeko indar politikoek emaitza onak ateratzea nahiko genukela. Zergatik, guk planteatzen dugulako, posible baldin bada, eta lehen aipatu ditudan akordio politiko berri horien baitan, nahiko genituzkela alik eta instituzio gehienetan, gobernu gehienetan, eta beste jendarte esparru batzuetan erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengoak eratzea. Zertarako instituzioen kasuan? Jo, ba, instituzio horiek prozesu honetan, prozesu eratzailearen baitan, palanka bilakatzeko, azkartu alizateko. Nolabait, prozesuaren baitan aurrera bizkorragoa egin alizateko. Ez baldin badaude palanka horiek, ba, prozesuak aurrera jarrituko du, herritarrek horrela nahi baldin badute, herritarren borondatea hori baldin bada, baina zer esanik ez zenbat eta tresna gehiago, gero eta azkarrago eta gero eta errazago izango dela aurrera egitea. Eta horregatik galdetuko dizut aldan momentua, hauteskunde kanpaina eterno honetan, askotan gertatzen delako mezuak oso bihurritzen direla eta bere lekutik ateratzen direla eta elkarri bizkarreratzen dizkiozuela, ez dakit harremana zenbateraino gaiztotu edo ohituta zaudeten horretara, baina herritarren ikuspuntutik, labaiteko kaosa. Bai, alakoak egongo dira, baina nik ez dut alegin egin behar dugula, guztiok egin behar dugula, gu gure partetik behintzat egingo dugu, lokatzo horietan plisti-plasta zibiltzeko. Guk uste dugu eztabaida politikoari beste maila bat ere eman behar zaiola herri honetan, aipatzen dugu, lan honetan, proposamen honetan aipatzen dugu, gure ustez badela momentua herri gisa, nork bere honena, baina herri gisa ere nolabait neurria emateko. Neurria emateko. Guk uste dugu herri hau kapaza izan dela bere herritarri esker sekulako gauzak egiteko, oso momentu zaietan, oso baldintza zaietan sekulakoak egin ditu euskal herritarrok, kapazak izan gara, hori egiteko, kontuan hartuta herri txiki bat garela, eta beste batzuk baino ahalmen eta tresna gutxiago ditugula, eta sekulakoak egin ditugu, orain, gure ustez behintzat, inoiz baino baldintza objektibo onenak baitugu, eta ezin dugu momentu hau galbidean utzi. Gure ustez bada garaia, orain kontuan hartuta gainera, Eskozia, Katalunia, lehen gogunen eta ikusi genuen ere Gerziakoa, guk uste du aldaketa politiko eta sozialerako aizea badatorrela eta aprobetsatu behar dugu prozesu eratzai hori martxan jartzeko eta gure estatua ere ikitzeko. Edo zein kasutan arlaz luzeko proposamena dela esaten dezue eta eperik ez dezue jarri eta seguraski epeak jartzeak askotan bultzatu izan gaitu hankasartzera edo egoerak aldatzera edo delakora. Eta akordioak zailtzen ditu normalean. Seguraski, baina epeak ere garrantzitsuak dira. Eta zuk oraintxe aipatu dituzu, herri honetan, zuen nahia, orain zuen nahia den, eta berei nahi izan den lana eta haiek egindakoa. Eta segurazko generazio horrek prozesu honetarako garrantzia handia izango du, nik ez dakit generazio hori galtzen baldin bada mai gainean daukagun bide honek zer nolako etorkizuna izango du, ez dakit berdina izango den, segurazki ez berdina, baina generazio horrek uste dut garrantzia handia duela. Bai, guk ez dugu galtzen duzi nahi. Eta gainera, beraien gatik, eta gu gatik, aurretik eta beste batzuk horregon dira, jende askok Euskal Herrian
asko ez. Dena eman du, askatasunagatik, eta guk orain aukera hau daukagu, eta gu bizitzen ari gara. Eta beraiek ametxetan ikusi zuten bakarrika aukera hau, eta guk hor daukagu gure begia aurrean bizitzen ari gara. Guk baukagu, askatasunaren momentua bizitzateko aukera. Ezin dugu desaprobetxatu, eta horretan, kontestu horretan ezin dugu txikira jokatu ere. Gure momentua. Atzo Sabino Arandaren jaiotzaren 150. urte urruna zala eta bilera berezia egin zuen Euskadi Buru Batzarrak, Eusko Alderdi Jeltzaleko Euskadi Buru Batzarrak, eta ondoren nolabaiteko agiri bat ere kaleratu zuen, eta besteak beste agiri horretan zioen erakunde armatuaren desmilitarizazioa, egin den min bidegabearen aitortza, persoen gizarteratzea eta etaren amaiera egiaztagarria gainditu beharko direla, hori guztia egindakoan diote, Euskal Alderdi Jeltzaleko kideek, Euskal Herritarren arteko nazio itun berria egiteari egin diezaiogun. Beharrezkoa da hori Euskal Alderdi Jeltzalearen ustez. Lehenengo kontua da, atzo efemeride importantea zela Euskal Alderdi Jeltzalearen zat, Sabino Arana jaio zenetik 150 urte pasatu direlako, eta guk hau guztia erantzun gisa interpretatu dugu, eta esan behar dugu guretzako ohore handia dela, alako ekitaldia baliatzea guri erantzuteko. Alde horretatik oso pozik gaude. Gero ez talde batetik entzuten du hau guztia, eta egia da baldintza zerrenda ikaragarria dela. Gero eta handiagoa dela baldintza zerrenda hori. Eta normalean eta, zenbat eta baldintza gehiago, normalean horrek adierazten du gero eta gogo gutxiago dagoela zer elkarrekin egiteko. Eta guk hainbeste baldintza entzun ditugunean, pentsatu du, hau da betikoa, guk pauso bat aurrera beraien gana ematen dugun bakoitzean, beraiek bi edo hiru atzera egiten dituzte, ez? Eta sentsazio hori daukagu, hori horrela da. Eta egia da pasaden astean ikusitako irudiak, bai Urkullu lehendakaria, bai Antonio Ortuzar Madrilen Pedro Sánchezekin eta bestearekin, eta konstituzioa agian aldatzea ere ez dela beharrezkoa, eta barreta gauza hori guztiak, eta gu pentsatzen dugu, bai EAJ hau, edo behintzat zuzendaritza hau, Madrilera begira dagoela. Madrilera begira dagoela, eta itxaropenik baldin badu, itxaropen horiek han jarrita dauzkala. Eta argi dago gurekiko beste planteamendu bat duela. Zer egingo diogu, gu momentu honetan EAJ gure aurrean ormatzar gisa plantatzen zaigunean. Horrela ikusten duzu, eh? Momentu honetan bai, orma handi bat, eta gainera ez dugu ez aterik ez lehiorik topatzen, orma handi horretan, ez? Hori horrela baldin bada, guk gure bidea segituko dugu, esan dugu, eta esango dugu gure prestutasun guztia dagoela elkarlanerako eta akordiorako Eusko Alderdi Jeltzalearekin, guk ez dakagu horretaz zalantzarik, baina egia da, zuk eskua luzatzen duzunean eta eskua ukatzen dizutenean, ez dagoela edozein kasutan bereik esan dako hauek gainditu ezkero ez dezu uste gauzak errezagoak izango liratekenik. Baina kontua da hor dauden gauza gehienak ez daudela gure esku ere. Eta gurekin eta akordiorik nahiko balute, esan beharko legukete guri zer eskatzen diguten. Eta agian horretaz hitz egin genezaken. Lehentxago esan didazuzuk, gaur egun menpekotasun tresna diren instituzioak bilakatu nahi zenik tuzketela beste instrumentu batean. Horixe da Joseba Egibarrek zuen Euskal Bidea entzun eta esan zuen lehenengoa, ez da? Eta horrek zer pentsatu ematen diola eta errealitate berri bat sortzeko planteamentu gabezia dagoela bizkarreratu dizue. Joseba Egibarrek egin zuen hori baino gauza importanteago bat. Gure proposamena baloratu zuen, guk proposamena aurkeztu aurretik. Horrek meritu handia du. Guk oraindik aurkeztu gabe, guk eguerdian, 12:00 aurkeztu genuen, eta Joseba Egibarrek goizeko 9:00 edo Radio Euskadin baloratu zuen. Benetan hori ausardia hori, gauza bat ezagutu gabe, publikoki baloratzea. Hor utziko dut bere balorazioaren garrantzia. Konfrontazio demokratikoaren inguruan, esan diguzu, nola planteatzen dezuen, bai nola ikusten dezun beharra Nafarroan seguru aski, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, baina sortzen zaik galdera bat, adibidez, LOMCEren inguruan ere herri hau ez da gai izan konfrontazio
demokratiko bat aurrera eramateko, eta gehiengo oso handia zegoen gai horren inguruan. Gehiengoa gainera bai alderdi politikoen inguruan, bai gizarte eragileen inguruan, izan ere uste dut gehiengo hitzaren azterketa bat ere egitea komeni dela, ezta, eta gehiengoak zer diren berrikustea. Baina hori ere lortu ez dugunean, uste duzu beste konfrontazio demokratiko batetarako prest dagoela herri hau? Onartzen dut, ez garela kapazak izan hori egiteko. Herri bezala ez gara kapazak izan hori egiteko. Bizkarreratzen, eh? Bai, kontua da gainera EH Bilduk Nafarroko Parlamentuan edo Gasteizko Legebiltzarrean badauka bietan eta legebiltzarkide kopuru mugatu bat. Baten 21 eta beste 13, bale. Baina guk bakarrik horrekin ezin dugu. Herritar gehiengo hoiek bultzada edo akuilu lan handiagoa egin behar dute beste indar politiko batzuk ere halako horren inguruan eta akordioak egitera behartuta sentitzeko. Guk gure borondate guztia jartzen dugu eta gure indar parlamentario guztia jartzen dugu behar dena egiteko. Bai Gasteizen, bai Iruñan. Zalantzarik gabe. Baina horretarako beste batzuen eta indarra ere behar dugu elkarlan hori gauzatzeko, eta hori baldin bada benetan herritarrek nahi dutena, hori baldin bada herritarren borondatea Espainiako legen gainean jarri alizateko. Nor kudeatuko du guztia, Hasier Arraiz? Hori edo Eumillaka Fena. Eumillaka Fena gero kontatuko diazu. Hau, Eumillaka Fena, ez dakiz emat hartu behar dituzun. Eumillak ez. Niri hauskit batzun, bai. Hasi nahiz, hasi nahiz. Bueno, hemen gutxinez ez zitzu golatari geban kafearekin, ura, ur freskoa. Eskerrak. Ez, guk planteatzen dugu EH Bai eta EH Bilduk egiten dute proposamen hau, eta gure asmoa da, esan genuen lehengo gunean, herritarrak dira gure hartzaile nagusia, beraiek egin nahi ditugu, Euskal Herri osoko herritarrak egin nahi ditugu, beraien etorkizun politikoaren jabe, baina batez ere beraien orainaldiaren protagonista, eta horregatik beraiei ematen diogu proposamen hau. Ea zer lehenengo zetan ze iritzi duten horren inguruan, zer esan behar diguten, entzun nahi diegu, eta gainera beraiek bilakatu nahi ditugu bide lagun. Euskal bide horren baitan bide lagun bilakatu nahi ditugu. Eta planteatzen dugu nork bere konpromiso pertsonaletik ere prozesu eratzaile hori susta dezakela. Nola? Ba, adibidez, bakoitzak ikusi beharko du eta bere erabakiak hartu beharko ditu. Baina ni, adibidez, pertsona giza, konpromiso hartzen baldin badut euskaraz bizi izateko, horra hor nire ekarpena prozesu hau martxan jartzeko. Beste batek, bere ikuspegi feministatik, beste konpromiso bat hartuko du prozesu eratzailea martxan jartzeko. Beste bat, ingurumenarekiko duen konpromisotik, beste bat hartuko du, eta guztion artean, modu antolatu, baina modu autonomo batean ere, nolabait prozesu hori guztia martxan jarri nahi dugu, pentsatzen dugulako herritarrengan dagoela indarra, gero eragile politikoak eta sozialak mugiarazteko. Eta horiekin guztiekin, elkarlanaren bitarte saiatuko gara egiten. Ahots batzuren arabera, hau eginduzue Ezker Abertzalearen barnerako, barne pedagogiarako. Badu hortatik ere? Ez dut uste, lehen aipatu duzu ere autokritika hitza, nire ustez. Ez dugu autokritikaren beldur izan behar, nire ustez lehenengo kontua da, gauza batzuk eta momentu batean horrela egin baldin badira, igual orain bestela egin behar dira, eta nik ez dut uste gauza horiek dramatizatu behar direnik. Nik uste dut gure buruari, behintzat politikan gaudenok, politikan bere zentzurik zabalenean gaudenok, gauza hauetaz pentsatzen dugun herritar guztiok, gure buruari askatasun nahiko eman behar diogula, nolabait gure pentsaera ere aldatzeko. Gure pentsaera ere aldatzeko eta egokitzeko errealitatearen arabera, inoiz, helburu estrategikoak eta biztatik galdu gabe. Hori da gure ipar horratza, baina moldatu beharko ditu formak ez eta hausnarketa politikoak dinamikoak izan behar dira zentzu horretan. Alde horretatik, hau ikusten baldin bada Ezker Abertzalearen baitan egiten den ez dakizen olako hausnarketa, igual hortik ere badu zerbait, baina noski hemendik aurrera nik espero dut gu beti horrelakoak izatea. Hau da, gure hausnarketan beti dinamikoa izatea eta nolabait dogmetatik eta nolabait printzipio mugitu ezinetatik ere aldenduta. Hori bai, beti ere
argita garbi izan da, zintzu diren gure helburuak, eta gure helburuak dira, eta inoiz baino argiago esan dugu, EH Bilduren kasuan, independentzia, euskal estatua nahi dugu, eta gero estaldo batetik, justizia sozial guztia nahi dugu. Hasiera Arraiz, luze jo dugu, badira beste 11.000 kontu ez, zurekin hitz egiteko modukoak, baina honetan txautziko dugu, ez dakite 1.000 kafe horietatik agian lau, aurreztu bali madizkizugu, horietxek besteak pentsatzen ez gustora hartuko dituzula, ez da baidatzen, eta hemen bildu dezuena herritarren artean banatzen, izango dugu aukera aurten berriz ere elkarrekin egoteko, 1.000 esker gaur gurekin izateagatik. Zuei eta nahi duzuenean kafe hartuko dugu. Hartuko dugu kafea. Eskerrik asko Hasiera Arraiz.